Enpresak dira gure arrakastaren ikurrak, baina honaino iristeko lan asko egin behar izan dute. Batez ere, garaiko behar eta asmakuntzetara egokitzen jakin behar izan dute. Gaur egungo ekonomia globala da, eta produktuaren fabrikazioaz gain, enpresaren kudeaketak bere biziko garrantzia hartu du. Enpresa bat ez da produktua egitera mugatzen. Enpresa batek alderdi asko ditu, eta guztiak kudeatu behar dira ondo. Lehenik eta behin, lan talde egokia osatu behar da. Oreka ezinbestekoa da. Lankide bakoitzak bere papera zein den jakin behar du. Baina baita errealistak ere. Kontabilitatea eraman, garraioa antolatu, merkatua aztertu, bezeroak bilatuko dituztenak. Antolaketa eta kudeaketa on bat ezinbestekoa da. Horretarako, erabaki egokiak hartzen jakin behar da. Gauza guztiak bezala, hori ere ikasi egiten da. Nik, Mondragon Unibertsitateko Enpresa Zientzien Fakultatean ikasi nuen.